Besoa luzatu eta luzatu, baina eginalak eginda ere, badaki ez duela oratuko. Gauero, behin eta berriz errepikatzen da ezina. Ahal bezain beste luzatzen du besoa, eta ukitzera doan unean, zentimetro doia falta denean, ihes egiten dio. Baina ez erabat urrunduz, hatz puntekin laztantzeko adina baizik. Iseka egingo balio bezala. Bere sufrimenduaz trufatzen ariko balitz bezala. Badaki ez duela lortuko, baina ez dio saiatzeari uko egiten. Ezin baitio saiatzeari utzi. Galdetuko baliote nola iristen den ataka horretara, zergatik demontre dagoen gauero tortura bera jasatera behartua, elitzateke gauza izango erantzun bat emateko. Behar bada ez dago erantzun bat ematerik. Ametsak, gozoak ala gaiztoak izan, horregatik baitira amets. Ulertu eta azaldu ezin diren txoko iunenetan sortzen baitira. Norberaren arazoitik kanpo. Taupada bat, baino ez dut behar, nire taupada sortzeko. Taup, taup, taup. Baina egun batean ura badoa, eta orduan badakit, ez dakit nola, unea iritsi dela. Jaio ala hil. Ozeanoa lehortu da eta nik, arpetik behera joan beste erremediorik ez dut. Eskerrak sabelaren barruko errekaren baitan izan naizen jainkoari. Bai, eskerrak berari artean ez baitakit pentsatzen. Ez eta izua zer den. Bai, trofalaxia. Oso politia. Tita baten bai, izan zen bilen arteko baita. Bilenekin gaztan dut bakarrekin. Ni bakarrekin, sencillitos. Liquidas. Mucho con los de Trinche Cultural y tal, bueno, eso hace muchos años. Pues tengo varios de esos libros cuando me dijo, ay, es que hay un mal ¿Eres su profesor? Sí.